Gaztia da, 15 urte ditu, baina daueneko biolinakin ederto moldaketan da Peña eta Azkargorta Aranzabal. Laburtekin hasi izan Bergarako musika eskolan, eta han jarraiketan dagoen diope. Biolinaz gainera perkusioa ikasten be badabilegun. Galiziako Galizia Fidel elkartiek argitaratu berri dauen Akanteira diskoan parte hartu dau. Handau jasota, Begoña Riebo biolin jolearekin eta Hugo Franco gitarra jolearekin batera grabatu hauen Haurtxo polita pasodobre de Paulino izeneko pieza bikoitza. Arragoa musika taldeko kidia da, haren ama Amaia Aranzabal, Lauri Azkargorta itxa eta Jokin Anaia be taldekideak dira. Laurek Bergarako Elosa Sanz familiarekin batera osaketan daue folk musika oinarri dauken taldia. Politxa biolina, hau da zure lehenengua? Bai, lehenengo Jokinek nire anaiak erabili zeban, bera zarragoan ez bera izan lehen hau, eta segitxuan pasau zuztan bai. Onja beste batekin handixo gokin ebiko. Hombre, bai. 10 urte zen itxuela, fanzina lehenengo aldiz Galiziara, Galizia Fidel elkarteak antolatutako kanpalekuetara, eta arrizkero 4 urtetan uste fanzaela, eta handitxik urten dau disko honek, ez da? Bai, zinitzen ama lagun batek eta bestiak esan da aurra existitzen zala, eta han junitzen ez nekixen zezan bez, ez nekixen nun neuan, eta hartik ez dut urte bat bez galdu, pandemiakin eta ala eta be alizan dana jarraitzu dut juten eta balako baten botaz euskonolako proposamen 10. urte hurrena gaitxik, eta bueno, hor junitzen. Eta kanpalekuen parte hartutakuek orduan grabo dozu egon, horri bilako aukeraketa bat? Bai, izan zen, izan behar zinean hor sozio elkartiana, edo bestela 4 urte eraman behar zituzun. Eta dana galiziarrak eta euskaldun bat, eta agertu zen euskaldun bat, bergarar bat. 10 urtekin, San Simon Islan. Bai. Baina ambientia da, ez dakit, dana gain igualak, baina ezberdinak momentu erian. Eta, goizetan esnatzen zanetik ja klase batzuk, baina gero daukazu atzaldia libre, edo ensaioren bat edo, baina gero ansaio lagunekin, daukazu irladana zuretzan, dauzun tokira juntzenke. Baina da musika kanpaleku bat, ez? Bai. Orduan, esaten duzunien klasiak, ulertzen dugu, zeure kasuan biolin klasia jasoten dituzula? Da, 3 instrumenturako, gitarra, txelo eta biolin. Ados. Eta, gero nivel ezberdina gare. Hor ez dago partiturat, bez. Jototzu eta zu belarri sarrapa biozu kantua. Orduan, poliki zoiaz, eta segun harrapatzeko daukasun askartasuna edo, zoiaz nivel batera edo bestera. Nivel horre guztiz libre dira, lehenengo egunea aukeratzen zu bat, baina erdixan zaigo edo jeitxik. Aurten fateko asmoik? Bai. Bai, Eskuzinoa eta inda eta... Ja, izena mondo zu. Jazta, dana inda, bai. Eta onartu zetue? Bai. Bueno, ez da gutxi. Eta diskora bueltatu gaitzezen, hemenko kantu baten, zeuke hartu dozu, casting baten zeben aurretik, ez da, modu bateko casting bat. Gero zela joan zan grabazioa edo... Jo, oso ondo, hasieran ni pentsatzean, bergatik bidali hasian bideo batzuk, eta ni bergatik bidaltzen, ez nean, espero bezitzen hartuko sostenik eta ez ebe. Baina alako baten, esan zuzten baiet. Erantzuna jaso zuen baiezkoa. Hori da. Eta gero egon zen kantuak aukeratzen eta euskaldun bakarren itzanez, gallegoa esan bakarren itzanez, euskal kanta bat sartzia eta Haurtxo polita sartu neban, gero gallega batekin eta junginan joan zaurteko Aste Santuan ara, Galiziara, eta han grabatzen eta. Esperientzia politxa. Bai, oso politxa. Hemen talde baten be parte hartzen duzu, Arragoa taldean, eta kuriosua da oso, bat artean zure gurasoak eta zure anaia be hor dauelako, eta beste familixa bat, ezaugarri bereko familixa be bai. Zelan sentitzen zara, lako talde baten? Ez dakit oso guai da, azkenean, etxean gurasuekin daukasun harremana eta gero lako talde baten juntatzen zanean oso ezberdina da. Jarraitzen dute zure gurasoak izaten, baina ez dakit, azkenean hor itxen dan ambientia eta askoz, ematek dana gala lagunak, beste familiako gurasuak eta alabak behai laguna dauzko txikitatik, eta ez dakit, talde barruan ez dago hainbeste ama seme edo... Bakotxa bere rola euki badako neurri baten, baina esan gure duzu danak taldekide. Hori, baina hori asko aflojatzen dela. Ados. Rol horrek. Eta folka, musika zeltiarra, horixe da, zori gustatzen jatuna, joten dozuna bintza bai da hori? Bai, jote hotena, musika askoan eta klasikoan aparte, hola hobi bezala, jotu musika folk irlandesa, eskozesa, gallegoa bai,
Eta hola. Eta bestela musika klasikoa esan duzu, bai? Musika eskolan basabitz. Bai. Zenbat ordu sartzen txosuzuk egunero ez, baina astero biolinakin? Astian, bastante. Ordu batzuk, esabiz orkestan be, bai? Bai, eta orkestaz, soka talde baten, eta danakin, bueno, bezala eramate dut. Eta gero kuriosia dakot, ez dakit musikia holan kaskotatik entzuteko itxureik badakotzun, baina holan beinatek alin ikusten bo kaskuekin musiki entzuten, zeukiko dago? Ni musika gustoko, generalian dana daukat. Entzuterako momentuan, Queen entzute dut asko. Behitu. Etorkizuna zela ikusten duzu, musikari ikusten duzu zure burua? Bai, nik nahiko nuke, hori momentuan daukadan etorkizun idea hori, gustoko jaten izatea biolin irakasle edo antzekon bat, biolinakin beti, eta gero ez dakit, musikoterapia edo inguru hortatik zoze jo gai. Segitxuan kantu bat eskainiko duzu, eta politxa da kontatzia, zeuke sortutako kantua dela, zeure amarekin batera, ontsa eskainiko duzu, tokeres banabil badator gainera, kaixo Amaia. Zeuek sortutako kantua pandemian. Bai, izan zen, azkenean pandemian ja genden kokoteraino ezin zen eze behin. Ordan, jaitsi ginen bixa garajera, eta bixa batera joten, ez dugu, normalian ez dugu joten, ez bada arragoan edo. Claro. Eta esan ginen zitzen dugu, kantu bat. Osea, hola izan zen dana. Sobretako politxe izan bida, ez? Semiekin jotia, gozatzia... Bai, azkenian ama danok ez, eta itxak du bai, klaro, pentsatu da iguala. Semiekin konpartitzea denboria, horrek ez doka presiorik. Elkarlan haundixa, esperientziaz aparte elkarlana dago hor. Lan haundixa, momentu oso politxak, momentu ezein politxak bai. Zela daukutzu, Arragoako agendia? Arragoan eta kontzertuak itxen ditugu sobre la marcha, hola, nepeluz ere, zebez, urtetzen denakin. Beti bai. Eta gero askotan topatze ditugu guk, biajoen bat edo bidaien bat edo bihar baldin bou, Elorza Santar familixiakin, nora goiaz, ara, topauku zehoze, venga. Eta aprobetzaten duzu oporra, bizen bitxarten joteko. Orduan, sobre la marcha. Zeuen kotxeko maleteru ikusteko izango da, Zenbat instrumentu fango dien, hor barruen, ez? Bai. Azken finean, momentu oso naketat ditugu, orduan, oporretango izanean be aprobetzaten. Bai, kanpineko partzelen eta gero bat juntatzen jatzula eta bestia eta... Benetan eskertzen edotzugu. Ama eta semi elkarrekin ikustia politxe dalako, eta eraberian erakutsi dugulako hemen musika estilo asko egiten diela, eta musika eskolatan lan asko egiten dela, eta gero frutuak ikusten diela. Horregatik bixoi eskerrik asko. Zuri eskerrik asko. Plazerra. Venga, otera.